noiz hasi ote zen guztia. Lurpeko erreka bat bezala dator denbora, egan bera eta gora, egan dator denbora. Berarekin dator urpean gure gogora, mendeen arrenaz gora, egan gure gogora. Non dago iturburua? Noiz lehen keinua, zergatik lehen dantza, zeri lehen kantua, norentzat lehen margolanak, nola hasi ginen eraikitzen duela milaka urte gure airezko etxea. Lurrik gabe airean gora doan unibertsora, zabaldu zedonora, zabaldu zedonora. Gure sormenaren hilgora gaur hasi bihar lora, emea da denbora, emea da denbora. Airea marrazten dugu gure etxea, dantzak melodiak kondairen leizea. Doinutaiz guztien eskutalekua, airezko etxean dago azken sekretua. Gogo mendiz mendi eta harozaro, gorputzetik arago, askoz ere arago. Gogo mendiz mendi eta harozaro, gorputzetik arago, askoz ere arago. Airea marrazten dugu gure etxea, dantzak melodiak dira gure etxea. Kantu eta kondairen eskutalekua, airezko etxean dago azken sekretua. Hegazti bati begira sortu zen lehen kantua, zu baten bueltan kontatu zen lehen kondaira. Kandela baten argitara idatzi zen lehen poema, esku baten lerroetan ikusi zen lehen aldiz etorkizuna, zuhaitzen eraztunetan aroen aldaketa. Eta horrela sortuz joan da airezko etxea, memorian, ahozao, mendez mende, mendiz mendi, gogotik gogora, inoiz eten ez den eraikuntza erraldoia, mugagabea. Gure airezko etxea, zeina kantu bakoitzarekin, kondaira bakoitzarekin, gure hitz bakoitzarekin, handiagoa bihurtzen den eta jarraitzen duen ahozao, gogori gogo bizitzen, gure identitate digitalizatuan, gure frekuentzia eta uin guztietan, mixtape eta raveetan agertzen delarik milaka urte dituen dantza, kantua, hitza, memoriaren holograma bat bezala doa hegaztia egan, orain ere, zugan belarrietatik sartzen ari den eta zure barruan gordeko den kantu berri hau, bihar beste ni bat aterako da